lagunok, orain gure izenak esango ditugu. Urtzi, Iraide, Olaia, Urko, eta Luzia gara. Asteko ipuin bat kontatuko dugu. Ah, baina, astu zaigu, gure taldearen izena esatean. Gure taldearen izena Otaino da. Eta lehenengo, bigarren eta hirugarren mailakoak gara. Orain bai gure ipuina kontatuko dugu. Gauazteko bixarretu lortzearen aventura. Orain nik ez dakizu baina, ordu konkistatu zintu da. Bera, bera. Bazen behar kume eta neska bat. Neska kainoa zuen izena eta mutilak Unai. Egun batean itsasora joan ziren biak. Arean oso gauza politak ikusi zituzten. Adibidez, kontxak harritxoak, gero kainoak kutxa bat ikusi zuen eta Unairi esan zion. Kutxa hartu eta etxera joan ziren. Kainoak bere amari esan zion. Diru aurkitu dugu. Beste egun batean berriro itsasora joan ziren. Han itsasoan bale txiki bat ikusi zuten. Negarrez eta berarengana joan ziren biak. Ainoak esan zion. Zer gertatzen zaizu? Galduta nago, nire ama joan da eta ni hemen gelditu naiz. Etorri, guk zure ama aurkituko dugu eta. Azkenean bere ama aurkitu zuten eta biek oso ongi pasa zuten. Bizitza osoa balea ez zen berriro bere amaren albotik joan. Bostute dituen ta beste hainbat interes. Orain amasirekin zut azetzin dut aztu bere. Nire poltsikoak ere. Alperri saiatzea garezkia da. Tamalez oituta gaude horretara. Zer moduzkoa iruditu zaizue ipuina, gustatua zaizue? Orain bar pixka bat egiteko txistea kontatuko ditugu. Guk aukeratu genituenean bar asko egin genuen. Eta orain txistea kontatuko ditugu. Eta espero dugu hauek zuen gustokoak izatea. Nire bihotz barruan egon gozara beti, beti beste inora gertzen espada. Goizeko ordu txikitan, kriston ekaitza botatzen aiduen une beran, mozkor bat azaldu da kale erdian, oiuka, mesedez, nork emango dit bultzadatxo bat. Parean bizi den emakume bat asaldatuta esnatu da oiuka. Entzutean eta beren senarra esnatu du. Maitea norbaitek laguntza behar du. Zergaitik ez zara kaleratzen eta gizon gixajo horri lagundu. Seguruenik ezin du kotxea martxan jarri eta emaztea zain izango dut etxean. Azerri senarra oietik altxa eta kalera atera da, baina ez du inor ikusten. Orduan laguntza behar duen gizonari deitzea erabaki du. Non da laguntza behar duen gizona? Hemen, kulunketan! Ezagutzen ez dudan horretan, fidatzen aiz gehien. Bazeuden mi mutil eta bere izenak ziren Beta Tomar Porkulo eta Respeto. Egun batean bere amak Beta Tomar Porkulori esan zion. Haragi erostera joan behar zara. Mutila joan zen dendara eta haragi erosten ali. Zenean dendako gizonak galdetu zion. Nola deitzen zara?
eta mutil erantzun zion, beta tomar porkulo. Orduan, gizona serretu zen eta esan zion, non dago zure errespetua? Etxean kaka egiten erantzun zion bere anaia komunean baitzegoen. Zaizkizue, orain asmakizunak kontatuko ditugu. Asmakizun hauek oso zailak dira eta asmatzeko belarriak erne-erne izan behar dituzue. Prestal zaudete, ea asmatzen dituzuen. Aurrera asmakizunak! Bizitzeko bizi, bixi-bixi, alai bizi, ta bizitzen bizi. Nor, urtean behin baizik ez duena soinekoa aldatzen. Hau da burua ustea barraskiloari parea falta zaio, baina ez dakigu zein den, aizu badakizuzuk? Asmatu aldituzue asmakizunak? Zaiak izan aldira, orain Kirmen Uriberen olerki bat esango dugu. Bere izenburua itzul ezazue, da. Aurrera olerkia! Egoizeak eramango nauen egunean itzulezazue ene gorpua sorterrirar. Ehortzi itxasertzeko adiskideen hilobian, gogo honeko jendez inguraturik, arratzaleekin, drogazaleekin, idazlariekin. Zaizue, gure irrati saioa penan handiaz, baina zuetaz agurtzeko garaia iritsi zaigu, baina triste jartzen ari gara. Aurtengo irrati saioa bukatu dugulako, baina benetan oso gustura aritu garelako. Benetan datorren urtean ere espero dugu gure irratiko lanekin jarraitzea. Beste tarde!